bi finalerdi, eta horiek biak zuzenean, eta gero larun batean ukanen dugu finala handia, bai eta hirugarren lekuko partida. Hala. Beraz, irudiak hor ditugu, eta lau pilotariak diak trinketean dira. Beraz, norrukan ditugu bainat parrean egun? Egun bat ditugu gotori gaztiak, zenta denek badikigu torneo txapelketa untan gaztiak ematen ditugunak hemen urruñan, eta hor alde batetik gorri zero balez, hor ferdiaz ikusten ditugu, alde bat aurri altzinean osan perugorri altzuet urruñara, amazazpi urte. Zumit urte hauetan deia, zukerretin zinuen gazteak dira, eta deia... Asida amara urtetan torneo egiten uste dut, eta orain munduko txapelketan ere eginen hautatua izan da, hor Argentinan ikateko mendik mamartzu egun etan, eta Gibelian Kleman Kasten Bijon Baionekoa, bera ere, goita emeretzi urte ere, Frantziako txapeltako finalian jokatu da horten, eta bertzaldetik badugu Xanti Uald Aunamendiktik eltortzen dena, Nafarrotik, selekzioan espainola bera hautatua izan den Argentina den izanen da, hemendik amabortzuk egunetan, eta ondoan berekin Teo Zagaldo guinara, hemen sortzi urte, berek hiru partidak irabazi dute, big partidak irabazi dute maltsetan eta Hala, berezitasunare egiten duzu bezala, joko txapelketa hau jokatzen dela mantxetan. Bai. Beraz, bi mantxa behar dira irabazi, ogoietan. Eta sekulan berdin badira, orduan, hirugarren bat. Bai, behar da irabazti bat, orduan ez digero horretu. Egonen, orduan eba. Eta hirugarrena, beraz, 10 puntutan. 10 puntutan. Hori da. Hala, beraz, gazte-gazteak ikusten dugu bezala, zenta hoxan, zumeitu urte ikusten dugula xapelketa juntan eta kanpoan ere 17 urte ditu bakarrik. Klemanek 19, Teok 18, eta zaharrena egiten albanima da, Xanti, zahartxago, 21 urterekin. Bai. Zukreten zinuen gaztea behar da, bada arraudrik xuxen edo hautatzen dituzue hola gazte pixkat badutena ondoko hilabetetan urtetan... Txapelketan ongi biltzen direnak, lau bost urtetan, eta maila ona atxamaten ditu, eta gaztiak balin badira, bat ere egiten dituzte txapelketan ligan, ero Frantziako txapelketan, biaren mailan, berde lehen mailan batzuen entzat, maila onak atxamaten dituzte gazte horiek, txapelketan honetan. Hor, gizartuak dira ferriak iruta bat. Dira kerraskan eta merda, usatuak balima zirezte sareari ezagutzen duzue, baina gutisago ezagutzen balima duzue jokoa frango bizia dela, pilota frango fite joiten dela, eta izan da punduak ere fite joiten aldirela, eta hor, hiru eta bat hasiak dira, frango pundu motzak izan dira hastapenean. Bai, lauta bat, eta laugarrena, bai. Urruñarako trinkite, hau ere aski bizia, lujare aski bizia da, orduan, tantoak ere aski fite biltzen dira. Orduan, xakiak importantzia handi hartzen du hemen ere. Osan da bigarren puntua egiten duena uste dut xakez. Eta bost eta bat fite egiten da. Xakiak ranten bezala ongi emanak, hemen eskuingo pareta okituz. Anitze fetu, behiten duena, biztuna gogoa ongitzean. Bertze bat, ez da sober ongi sartu ino partidan. Zautzen dira biake, entrenatzen dira, beraba 6-7 ebeden elkarrekin. Bat dituz, nola jokatzen duten bakotsak. Ere, usan ezagutua da, sake bortitza jokonari bat duena. Trinketea biztan da, berak ere untsa ezagutzen duela. Hainan, hemen urruñaka izan bera ere. Abantai bat. Untsa itzultzen du pilota hau Teok. Teok, bai. Horre, zelitasunak teorentzat. Bai. Akokatua zenea gibeluntan, eta lurreat botatu beroko gutza, baina maleuski ez du atu alitzan, eta zazpigarren pundua dira, zazpi eta bat. Egiten da lehen mantxa hau hastapenean. Mantxa, eta ikusten dute ferriak ostela ongi sartu apartidan, ematen diote pilota, bikere
Xantiri pilota kentzen denetan, eta Teo piskat zailatasun batzuetan Beharriak onak errepikatu dut, onak direla. Xanti berezkerrakin Ale, hau atik, arrosen dako izanen da bigarren pundua beraz Xanti eta Teorentzat, abiaduare emekian ikusiko duzue azken pundu hau, eta ikusten duzu bere putza botatu duela, baina Maleuski ez duela honeatu izan. Ale, botean beraz Xanti aldi honetan. Bote edera berak ere, eta 15 bat berak ere, hiruaren txantxoa, hiru eta zazpi. Ezkerrakin, piskat erresago da, ezker eskoen kopaleta hori kuitzia. Bon, ere, ikusi nola Klemanek ateratzen dituen. Hori ongi. Xanti, intzinorka pausatzen du, Puliki pausatua hor berean. Eta Maleuski, Osanek ezin du pilota hoi bildu, pundu pulita, eta arrosak hor dira bainat horren buru lau eta zazpi. Lau eta zazpi, bai. Gaiten ginoen fite joiten zela, baina fite joiten da eskualde batean, baina beste eskualdean ere berriz fite egiten aldira. Fite egiten dira, Sakiarekin baliatu gero bigarren tantua. Bote hona Xantirentzat eta pundu berri bat. Ez dakit, ez dute ikusi, beraz ezkerra da, ezkerraz botatzen du bakarrik? Ezkerra da. Ezkerra. Ez anteila da, beraz aintzine batentzat ezkerra izaitea. Batentzat, joko hortan pilotak gehiago eskuina ematen dira, orduan ezkergoa izanez, abantaila izanen da. Osanek abantaila du, bi eskuak editu ongi, Nebo. Ganderusa, Xanti, Ganderusa, pankupe hori. Abiadura hondia eman duena, gainetik hartuz pilota hoi, eta horren buru, pundu batetan gira lehen berdintzetik. Rapatan hasia ziren perdiak lau eta bat, eta horren buru, zazpita sei, berriz egiteko. Ikusten dugu, Xanti sartzen delaik tantuan, egiten ditu. Berez eskumun muturakin. Xanentzat pilota gogorra ben atseman du. Kasu hau ere, salbatu du xaretik. Kasu xan pilota edera aintzin hortan. Xare. Zuzenea joan da xareat eta epaileak erranduen bezala. Falta. Epailea ez dugu erran, bainat nor da? Ez dugu zagutzen. Bigarren partidarentzat joanen gira informazioaren keta eta gero ordon eraren dutzugu faltalik gabe. Ez da guina, hori badakit. Hala, eta zazpi berdin, lehen berdin keta hor dugu beraz zazpietan. Bai, eta ere lehen aldikotz arrosak entzinean. Arrosak entzinean lehen aldikotz gaiten duzu bezala. Bai, lau bosgarren tantua sakeze, bentsatzen dute. Xantik ala behartzuten gorriek pixkat edo ubelek demora pixkat partida untan sartzeko eta horren buru, untsa sartu dira, Xantik erakusten daukun bezala, eta pundu berri bat botean sartzen duena Xanti Ualdek. Behatzigarren pundua, behatzi eta zazpi beraz. Ikusten dugu horrantz biak antzineko jokolariak bere gain hartzen dutela jokoa, Xakiekin eta gero ere. Eta hau ere, Osanek ezin bildu pilota hoi. Eta egan nahi du horrek, lehen hamarkada ubelendako izanen dela. Bai, zazpi eta bat ziren ez? Zazpi eta hirunik markatu dut. Zazpi eta bat, errazuen duzu. Zazpi eta bat eta horren buru batzuk hiru pundu egintuztelarik, bestek 10 egintuzte. Eta segitzen du bere ritmoa Xanti Ualdek, bote berri bat sartuz, eta 11 pundua. Eta orain Klemanek, sailatasun batzuek, Xaki hori ere mateko, ian nola antolatzen den. Perdentzat momentua geldialdi baten galdi egiteko, zenta hor pixkat galduak dira iduriz eta ez dira argi batzen. Ikusten duzuen bezala Kleman kasen irudian, nekeziak bote horren eramaiteko. Buaka, Kleman, eta hamabita zazpi beraz. Eta zazpi, bortanto, hori, ere, antitxua.
Beti itzurikatuz gileko sukuntarat, aliuntan ere mandu Osanek. Kein. Pilota edira hor. Ula Osan. Bere saria galdu du Osanek. Ongi ateratu zuen, paret. Hori. Su Osanoino. Hola, ze tanto dira. Hala, baina terraiten zinuen, bi besoak bazituela eta hortolatu dauku Osanek, zinez, ezkeraz ere. Eta berak ganda bilate, tanto hori, defentzan bortitza lehenago, nola ateratu duen hor bi paretako pilota bat, eta gero berak tanto ongi gurugatzuz. 8. pundua beraz perdentzat, eta 12 ubelentzat. Osan elu da bere lagunaren laguntzerat, kasu zer ginen du bi paretekin, baina ontsa ere maiten. Xantza. Xantzute, Su sartu da xarean pali pilotari, ez da sartu. Zinez, aintzineko pilotarien lehia hor ikusi duguna, eta abiadura handia bi aintzin handiak emaiten dutena. Hoi behar da trebetasun handia hor pilotoiek ateratzeko. Abiadura emikian ikusteko duzu pilotoi. Kasik sartu dena, baina xantza pixkat bat du hor Osanek egeran. Kantoina jaten da hemen, kantoina ekitu du, ez da sartu. Ale, perdiak berriz botian behatzi eta 12. Lehen final erdiuntan. Berritxake bat, sonentzat. Xake bat, ez ditut markatu xakeak? Bestantzen dut biak berdin horrek bat diren, 6-7 tanto bako txaka. 10 eta 12 eta beraz lehen txanda hau. 20 pundutarat jokatuko da. Eta joiten da. Kasu hori hor Xantik. Xantia entzinatuz ezkeraz, domaia. Batzuetan. Domaia, zuzenki sartu da lehen txarian, eta horrek egan nahi du, perde izanen dela. Beti du buruan hori, pareta eskonko hori tukitzia eropankupe hori, batzuetan ez dut egizitzen eta hor direktu xarean sartu, domaia beretzat. Eta berdeak berriz pundu batetan berdinketa baten egiteko, kasu falta, hona zen. La. Erraten ginoen bezala, pankupe hori ukitzen dolaik, berezkerrakin abiatura handi hartzen du. Osanek botatu du bere burua, baina Mariuski etzen aski, justa eskapatu dako, eta bera ez da berdintzerik izanen 12-an. 13 joan dira ubelak, 13 eta 11. Xanti Ualde berriz botean ezkerraz, eskuineko paretaikin, itzulean. Falta? Bai, falta zen, errazoin duzu bainat. Lehen, falta jakez. Eta berriz, pundu batetan perdeak, 12 eta 13. Xanek ezkerraz, itzulean. Hale, hau itzulean. Eta hor, Marioski, teori eskapatu dako pilotai ez du bilu ahal izan. Eta hor dungu berdinketa, 13 berdina. Hala, lehen berdinketa 7etan ukan dugu, eta biharrena beraz 13-tan. Dena berritz egiteko. Osan. Tekin maite du eskuineko muguri, suatakatzen du, eskimotzari buruz. Domina da, anta hortzen pilotaren gainan zen, etzen untsa emana zen, baina Leruski ez du bilu ahal izan. Ez. Berba bi daia, buruan. Sobera. Zoin hautatu ez da. Bietarik ezin hauta. Eta oromuru ubel pundu hau beraz. 14 garrena, 14 eta 13. Xanti botean beraz. Eta bote berri bat. Nekeziak eman maiten duena perder bote horrek. Txa eskuratzen du. Indartxu botatzen du. Fite joiten da pilota hoi. Eta ezkerrakin ongi gurutzen duzu. Eta ongi guitzen eta... Gero badare
berina bat hor, pareta kontra, Azpian, bai. berrak ere ematen ditu efetu batzu batzuetan. Zeltasunak emaiten Hor ditu, ikusten da ongi bai. berina. Eta hor ere, bute hoi ezin itzul Klemanek. Eta berriz ere, arrosa izanen da. Irutanko abantaila, kasu. Bizikifite hasiak ziren perdeak. Eta hor, nekeziak dituzte berriz partidan txartzeko eta berriz botearen txartzeko. Zantik hartzen du bere gain partida hori. Ez baute pilota ateratzen, kasu. Hola jokoat. Entzin hortarik behar dute pilota hori kendu. Estena Xanti sartzen da. Eta gero, deurreak berekin ditu. Kasu, Xanti ere hori sartzen eta... Hor da Kleman, ongi. Aluntan txasegitu du bai. Hola, hor sortia. Xantza pixka bat ere. Hala, gestu egin duko, ganez, biztan dela ez duela espresin olako baten egitea. Xantza ere, behar da memento batez, partida batean. Eta hamazazpigarrena, behaz, 3 puntu bakarrik lehen txandaren emaiteko Urbelek. Eta finalerat ez hori noeltzeko, baina gestu bat egiteko edo hurbiltzeko deia... Urratxa hondia hor. Finalerat. Hale, berriz, Xanti Ualde botean. Giosan. Pilota edera, Xanentzat. Luze, baina ez duen nuntza baliatzen, eta berratinen dako ino. Ongi segitu. Kasu pumpa, zertzen osan. Hortuko du, bai. Ezkerretik ezkerrenat, bai. Untsa lotu du pilota hoi eta maleruski paretatik sobera urbiltzen. Eta Teo Usurraldek ezin du ereman pilota hoi. Eta perdeak berriz heldu lehian. Ama lau eta hamazazpi. Ekarra nahi du hiru puntu gelitzen dira. Bai finitzeko, bai berdintzeko. Kasu, untsa defenditu hoi no. Kasu pilota itzuliko da. Untsa ere maitean. Tuko du. Bai. Kormanta izan da. Dor patxantzen dut hor bai. Gaztetasunaren merba sobera fite egin nahi. Bai, eta pazientziarik. Estrategia normalki dute pilota giberean emateko. Ez txantikin jokoan sartzeko. Eta 18 puntua beraz ubelentzat, 2 puntu txipi bakarrik txandaren emaiteko. Usurraldek ezin ereman bote pilota hoi. Ez, hori jokoa da, ezkerra bortitza du, Xantik, baina eskuinakin pixkatuzten ditu pasatzen, hor eman du, Osanek pilota tanto egiteko. Hale, osan botean beraz. Zulian pilota hoi. Eskuin eta... Bai, te hortzen, esku eman aski. Ez du ereman. Eta... Steina. Ez, hor dira beti berteak, 2 puntutan bakarrik, 16 eta 18. Franko idekia lehen txandauntan. Osanek botia eskuineko murroik untxastu kasu, ez da sartu. Ongi sartu, ongi remant Klemanek. Kasu Xanti beti ladiroz. Ongi da, ongi. Aliuntan hurbiltzen da Teo. Bai. Eta pilota itzuli dako teori eta ezin du ere man. Ez. Eta 17 eta 18. Eba, gibelariko borroka hortan orteok utzi du. Klemanek ungi atxiki du pilota kantxan. Jokoa frango idikia eta pariuak libro gaiten den bezala. Kasu berdinketa. Kasu punto importanta da. Denen dako. Ongi ere man, Teo. Ze pilota ere man duen. Kasu bai, untsa bildu. Segitu. Kasu lekeziak pilota hoi eta bai ere maiten du. Bizi da hoi no pilota. Tanto dira. Bizi da. Kasu itzulian, bai untsara maitean. Usanek ez, dudatu du bine ez da sartu. Ongi emana. Ibilan untsa Teo.
Biadura eta Osanek zer gaiten du epaileak. Segi hona zen. Segitzen da. Ez, falta mandupe epaileak. Okitu du esku pareta hori... Non bitan zen eta jendeak ere txaloka pondu edera honez. Edera gua. Eta hori buru... Estapenetik. Bai. Importanta zen pundu hau, denako hartu dira. Azken tantua. Eta azken tantua zukaiten duzu berzela, 19 eta 17 lehen txanda hontan. Hare ongi Klemanek. Eta ez da bukatu hau txanda hau, pundu batetan dira. 18 eta 19. Eta botearen abantaila... Jan Osanek. Osanentzat, bai. Ongiteo. Osan defentsan aldi honetan, bai. Piota edera. Kasu eskuin hortan, paretai, bai. Txabelu du. Bukoan lehertu balimada ere. Kasu hor, etzulian. Hale, bizida. Osanentzat pilota edera. Eskuin joiten. Ara. Domaia. Teok, ezin du ereman pilota hoi. Hor gira. Hor gira, erraiten duzu bezala. Hiruagarren berdinketa dugu, 19 berdin. Hale, kasu, osan joiten. Segidan botatzera eta eskuineko paretaikin. Itzulian. Giteo, teok egiten duzu. Ongi ere mandu sakel. Eskina, azperraiten duzu bezala edo zerran duzu ostean? Nola? Eskina, Diogindorik? Kantona ere. Bai. Hala, Jonasen eskuina pentsatuz behar hartuko zela pilota hoi. Behar xarrian ere sartzen altzen, hor ikusi dugu Teo pixkalt zailetasun batzuek partian lehen mailan lehen Mantxarori horretan izan ditu, baina nungi bukatu du Mantxateok parti. Tanto bortitzak hortzen eta azken tanto berak egiten du hori da, ze galdetzen den ere aurrelari batzueri, kiku sarean antzinekoak egiten dituztela tanto gehienak, xakez eta gero, giberakoak behar dute partira beti konzentrazioan hori atxiki, zenta bukaeran ikusten dugun bezala, ez da pitaka beti partiran hor egon behar da, zenta ez da falta hainitz behar fite joetan alda, emaitza behatzen badugu perdeak aintzinean ziren zazpi eta sei, zazpi bat, barkatu, eta dira zazpi berdin, eta gero atakatua zen eta bigarren berdinketa 13 egin dute, eta jokoa beti bezpairu pundutan egon dira bat bestetik oino, eta azken berdinketa beraz 19, eta horren buru, diferentzia, ubelek egin dute azken pundua. Beraz, lehen txanda berendako izanen da. Posaino bat untsa mehesitua. Bitz xapelketa untaz, duela zumeta aste hasiak dira multxoko partidetan? Multxoko partidetan, bi aste hasiak direla, eta moltsetan hemen partida hori ubelek irabazi zuten ere. Ubelek Xantik eta Teo bi partidak irabazi dituzte. Eta hor pixkat, da talde bat alere ungi fikatu, Teo haida hor txapelketan ere, Frantziako hor aurten zen junioretan Frantziako txapelketan finalian, Xanti hor goita bi urteetan da, txapelketan hemen egiten ditu lehen mailetan, talde bat azkarra. Eta bat zen bi multxo hiru taldeak bakotxetan. Eta hor lehen multxoan... Multxoko biak txelkatu dira finalean. Bi barraja izan dira, bat ez da jokatua, forfe egin dute hemen dudugun Doiambur eta bigarrena nola izan jo. Eta gero bigarren barraja hor nork irabazi zuten, Osan eta Klemanek irabazi zuten Unai Teretxea bertze urruinera. Hemen txapelketa Argentinaren munduko txapelketaren urruinera. Peio Armendaritzikin galdu zuten Osan eta Klemen, goita 17.
hortzen aste hartian. Eta hala, ongi biltzen da. Berezitasuna ere. Bi moltsa hiru taldeekin. Txapelketa honen berezitasuna ere, ekipak nahasiak direla, ez dira taldeka ari, baina nahasten direla talde guztiak. Bai, ongi pentsatzen dute, Salva Duperu eta Jean-Louis Horriak, antolatzaileak hemen Urruñarako sare entrenatzaileak dira, eta urtero ongi ezautzen dituzte jokorari guzi horiek, eta talde onak ematen dituzte. Hala, pilotariek ere bere pausa hartu dute, eta beraz, segidan sartuko gira bigarren txandara, eta horretarazi zoai heldu balima zirezte gutarat, lehen txanda joan dutela Ubelek, pundu txipi batez, hogoi eta emeretzi, beraz, bigarren txanda bat izanen dena, biztan dena hogoietan. Seguran berdintzen balute txanda bat bako txentzat, hirugarren txanda bat litakela. Ez da holako horiko ino, eta mementoan lehen berdinketa bat berdin egiten dute lau pilotariek. Biadura emiken ikusten duzu, beraz azken puntu hau, eta maleuski Kleman Kasenek ezin duela ereman pilota hoi. Eta aldiuntan, Alibabako txak, horrek aldiuntan Teo Usurraldek du pilota hoi hutsin. Bai. Beraz, bigarren pondua izanen da berdeentzat. Badakite, osan eta Klemanek behar dela Xantiren ezker hori, kendu, ez eman gehi hau, Xarian direktoki. Falta beraz, Xarian zuzenean. Zenean bai. Eta beraz, hirugarren pundua berdentzat ustean ere karraskan hasi ziren, eta gero ez dute irauna txanda guzia. Aliuntan ikusiko nola pasatuko den bigarren txanda hau. Esanek ere, hartzen dituen pilota guziak. Eta hor, Teo Usarraldek ezin ereman pilota hoi. Bi aldiz eman dio ezkerko pareta horrekin, eta abaila, biteza, abiadura handia ematen du. Osan botean, eskuineko pareta ikin oino. Ongi xaka. Eta xake berri bat. Ez da ateratu hori, horregonda. Lehertu da pilota hori, eta ezin du ereman. Piskat, lehengo txandaren itxura hartzen du. Txanda hastapenuntan hasteko, zazpieta bat ziren, orain bosteta bat etan dira mementoan. Osan oino, abiadura emaitean hor. Hau utzitu pasatzera eta Klemanentzat. Eta bai, horren beldurra nuen, eta pilota sartu da. Aliuntan Ubelak botean, bigarren punduaren zat. Biga eta bost beraz, bigarren txanda untan. Bertzuen taulen gainean eman pilotari, ezin du Klemanek. Untsa botatua hau ere, pilota lehertu dena. Eta Kleman Kasean botatu baldu bere burua ere lurrerat. Euski ez zindu ere man. Eta Ubelak hurbiltzen ari, hirugarren pundua, eta beti bost berdeentzat. Napres dira. Sukar ez zituzte piskat beren izerdia ere. Eta entrez da. Eta maleruski. Puntu berri bat botean Xanti Ualdentzat. Zenta batez bestiak ezin dute ereman ahal izan. Eta hor berriz Ubelak. Lehen matxan bezala. Puntu bakar batean. Lau eta bost. Xanti. Andalusa. Bezkerrakina. Botea. Kasu hau nekeziak, bai. Nekezia zen. Pilota honen ere maiteko. Tungi kusi nola ateratzen da paretakin, eta pixka sobera gainetik hartu du, eta Xarian egon da pilota hori. Eta berdeak ez uzten
berdintzerat ubelak, eta berriz aintzinea joiten dira, 6 eta laukas, azpian da, eta hor... Ongire eman. Untsa, hor eman. Aintzinekoen lehia hor, biaka. Usan, urrun paretekin, kasu efektua, pilota zaira zen. Ongire emana. Pilota zaira zen, gibilean kokatua zen, eta nekeziak lainan pilota honen ere maiteko, dena efektu eta kokatua gibeluntan. Hori da. Hilda hor, kanta hortan. Lehertu da pilota. Zazpietan dira perdeak, eta 4 puntu beraz, puntu, ubelentzat bat. Bado, Sanek. Bizi da, kasu, San. Eta ekin urrun, eta haure lehertuko dena. Haure, badaki Usanek frango untxan hone maiten pilota. Eta pilota hori lehertu da beraz gibeleko zoko untan. Badaki, hori edu... Aldi untan ez dute berdintzeratu utzi eta berri zaintzina joiten dira. Jokolari trebea, baki nun jokatu behar den, baki buruakin nun eman. Hala, hausan repikatuko dugu, baina 17 urte bakarrik, kantxako lau piletarietarik gazteena hemen. Urjunera, biztan dena, lekukoa. Eta iztan dian, joanen dena hemendik eta bihasteren buruan, lako zaita, uste dute? Hori da, 14, bai. Joanen dena Argentinarat, munduko xapelketentzat, eta 3 urtezpetikako... Ikusi du. Bai, 17 urtetan, ere, garantitxua da egiten duena, eta gan behar da, 23 gutiko jokolariak dira, posible da, 6 urteko gehiago jokolariak izanen ditu bere kontra. Me bon, badu saia. Badakizu somat resuma izanen diren munduko xapelketa horretan, egina dira ez dakigu ino... Ez dakigu ino zenbat badiren ez, eskuadiko selekzionea beken izanen da ere. Hemen ez dira etorri zentan ez zuten eskolpatu, ez zuten segitu bere preparazion hori bere aldetik, hemengo torneo egin gabe. Izanen da selekzion bat gehiago, eskuadiko selekzion horiekin. Kasu ez, da. Ale, usten du pumpatzerat Teu Schwalek. Abiadura, Usanek, ben ez du egin pundua. Untsa defenditzen du Xanti Waldek. Kasuketai. Eta aldiuntan ezin ere man pilota hori Teok. Ez, Teok ez, kreman biharren mantxa hori pixkat obeki hori duriz. Behatzi eta bost. Berdeak aintzinean, bigarren txanda hontan. Ez dute auturik, nahi badute xantza bat atxiki finalera joiteko. Atxurutuke behar dituzte bai txanda hau, bestia ere man. Tiempo galdetuak. Pausa bat, lehen txandan ez dute bat ere pausarik egin bainat. Ez dute egin. Ez. Bizi-bizia izan da. Txanda hori. Gelditu gabe. Azpi hortarat joan dira, beren trebatzairen ahulkuen ganat. Hoteliero bat, zenbat, biskat... Erraiten dugu jazere errangin nuen, baina xapelketa hau untsa gertatzen da, pixkat xapelketa ofiziala edo Euskal Herriko xapelketaren prestatzeko ere, zenta zomit asteren buruan Euskal Herriko xapelketa hasiko da. Bai, txatzikotu da, pixkat dut munduko xapelketa hori bukatuta gero, berriz hasiko behar dira. Usaiako egutegian izanen da, pixkat eskalatua izanen da munduko xapelketa hori engatik? Bai, obligatua da, me bon, tanten dut ez dakit hilete bat, hiru haste zenen dira, hasiko dira, bai, urrian bukaeran hasikatu dira, txantzen dut. Leheniko saian bezala Euskal Herriko xapelketa, eta gero Frantziako xapelketa. Hori da, segidan. Hemen jakinez Frantziako txapelketan, Côte d'Argent, horreko ekipo batzu badira, bertzen hemen Pauen, hor bira ekipo batzuk ere, Paixen ere, batzuek. Aida, ere, esare ongi aida denetan. Eta ikusten da Frantziako txapelketan maitzak ederrak, falta hori.
Erraten nuen Kleman pixkat hobek izela bigarren txan horretan, gantzaio pilota hori. Eskueneko paretako Pausa hori, gaineko alderat. ez du ungi baliatu pausa hori. Zaila da batzuetan, pausa horiek lehen tantua, konzentrazio hori galtzen duzu. Berriz sartzeko partidan labainan. Hale. Lagoze ere manduen Osanek. Osanek zinez, txarra mandu. Domila, hor, Kleman Kazenek ezin du ereman pilota hoi. Ez, zaila zen, pumpa egin jo beronduan. Eta Ubelak berriz horbiltzen ari, 7. pundua egiten baitute. 7 eta 10. Emekiago egiten da, beraz abiadura emaiten dako Xantik. Da baina da... Teo, asarre bere... Usarralde untsa antzinatu zen, baina pilota hoi hutsekin du maleruski. Te kontent, Teo, bolako pilotak normalki ez ditu galtzen, Eta Hameka garen punduan beraz berdeak berriz aintzina joiten, Hameka eta 7. Bigarren txanda eta horretarazten dautzuet, beraz lehen txanda joan dutela Xanti Ualdek eta Teo Usarraldek. Ongi eman haurik Klemanek, dira pilota Xantirik entzen, hori da estrategia, ez dute bertzek estrategia pentsatzeko. Zukarreten zinuen, berdela entzin hortarik kendu pilota. Ez upaikeitiko parada sartzeko eta esku hartzeko. Ikusti du, lehen txandan nola Xanti lan usa den, pilota hartzen dolarik. 13-7. 13. 7. Osanek eta behar dute mantxa hau, eta untsa abiatu dira momentuan. Segitu beharko dute hola burraino, eta bote berri bat sartzen duena Osan altzuetek, 14. Pundua izanen baita. Ian, Ubelek indarra ematen duten bigarren txanda hori itortzeko partidan, ero... Etzen urron, baina ez da sartu. Biadura hori gainetik hartzen duelarik. Osan. Berak ere badazki gauza edirrak egiten Osanek ez ginuen dudarik, baina hor frogatu dauku ere egin duenarekin. Abiadura emekian ikusiko dugu pilota hori. Ez joetan, segidan botatzera eta gelitu gabe Osan. Baliatu du pilotaren abiadura berriz. Eta zinen du pilotarek, Goiti egiten da, taularen gainerat. Eta sukun pasare, Osan hor da, ezkerraz. Osanek aldiuntan uzten du Kleman Kazeni. Eta sukunpa ez ateratu da, behinan ezun nureman. Zen Kleman, Ezin nureman pilota hoi, eta 8. pundua Ubelentzat, 8 eta 15 joan dira deia berdeak. Defensi bortitzal ere, berriz horre, Ubelentzat etortzeko partia horretan, fite gaten da, gauzak fite. Xantik maite du, botea ere joiten du usu gainetik erremarkatu dut. Ez du azpetik jo egiten, baina maite du pumpe handi bat egitea eta airetik bezala gainetik hartzen du eta hor bizten da abiadura haundia maiten duela. Segitzen du Klemanek. Bizida hori no. Eta gura okitu du ez da sartu sarien zuzenean. Xantza bizkat. Eta 16. Pundua beraz berdentzat. 16 eta 8. Opzio bat hartu dute txandaunen eramaiteko. Sukatuko dituzte pentsu dut, zenta horreino izerdia izan da lurrean. Eta izerdia gehiago, partidan zinatzen. Biadura emekian ikusiko duzue. Lehatu da Teo Usarralde. Hamasei pundu beraz. Berdentzat, Osan altzuet eta Kleman Kazen, galdu dutena lehen txanda. Dautzuet, segunan 3. mantxa bat balitz.
10 puntutan izan litaikela bakarrik. Normalki hori da. Osan abiatzen botatzera eta berriz. Kasu, hartu du efektu pixka bat murran, baina untxara eman dute alere berdek. Kasu, lotzen delarik, airetik. Ongi. Oino. Jo. Hirugarren bat, oino, pumpasare, baina... Hortzen ekema baino, Hortzen baino, Hiru ataka eman dituena, Xanti Waldek, bigarrenari errefera eman dute berdek, baina hirugarrenari maleruski, ukan eman behar dute, bai. Hala, abiadura emekean ikusi duzue, eta hor pumpasareka asik sartuko da, baina ezin du ere eman pilota hoi beraz, Klemanek. 16. puntua beraz. Punturi egin dio paretaren onduan, ez zuen saria ongi ematen ala, ikusiko dugu, Xanti botean ezkerraz beti gainetik. Atiko ez du eskuineko murroa ikin jo. Biek pumpelasteren txatu da biltzerat Xanti ezin du eraman, baina gibelean Teok ere ezin du... Erdian pilota hori. Ereman pilota hori. Eskuin... Zazpita behatzi. Pailak zerreiten du, ez dakitxo beraik. Eta osan botean beratzi garen aldikot. 17 garen aldikot, batzuku. Zer. Eta pilota falta zen eduriz. Bai, pumpa egin du maja entzinean. Labur egizen. Lehen hamarkada egiten dutena beraz Ubelek. Kasu ez da tantuak ora eman behar. Eta 17. Kusi dugu lehen txandana. Fite... Berriz Klemanek ongi ematen bigarren txanda horretan. Xantik ezin duena ereman pilota hoi. Eta ongi kentzen ditu, sakoiak hori ikusten da ongi hor Klemanek kentzen duena eta ikustu, kitzen du pareta ezker hori eta Xantiri falta zena. 2 puntu oino egiteko berdentzat eta aukaiteko aukera hirugarren txandaderat joiteko. Janosan ez. Ez du Klemaneri. Eta Kleman berriz ongi. Berriz ongi Klemanek. Ongi egiten duzu bezala eta ezin ereman pilota hoi. Ongi manaz, pika egin du horrean, ikusten da, ongi sartzen da, ongi ukitzen du ezkerreko pareta hori eta pika anantz. Eta fista fitxik egiten da. Eta azken puntua beraz, 19 eta 10 berdentzat. Biak ongi txanda horretan, Ferde biak hor. Osan abiatuko dena, beraz, botatzerat azken alikotz bigarren txanda honetan. Ez da fitxik errateko, dominatzen dute txanda hori. Eta hala. Ogoi. Bote batekin finituko dute. Eta lehen galdu balima zuten puntu txipi batez. Aldi honetan erretxakuna horri gusitu dira perdeak. Ogoi eta 10. Ogoi eta 10 eta hor jaten den bezala dominatu dute txanda hori. Txikateko biak ongi elkarrekin. Kleman ongi segitzen Osanen jokoa. Osan ez bat hartzen ikusi dugu Kleman hortzela. Zangotan ongi emana eta buruan pentsatzen beti Xantiri pilotari kentzeko. Ezker paretakin egin ditu 4-5 tantu Teo hemen piskat dificultatean emateko. Eta strategi hori, besti da, Xarian hori da jokoan. Partida guzia, txanda honetan beti haintzinean ziren, eta bakarrik lehen puntuan izan da berdinketa. Eta gero beti haintzina atxiki dute. 5 eta 1, 8 eta 4, 11 eta 7, 16 eta 8, eta horren bukatzeko 20 eta 10. Untsa menperatu dute, lehen txanda haintzina hasi ziren eta gero berriz dira besteak, baina aldi honetan untsa atxiki dute. Eta, behar hobekiago menperatu dutela, eta ikusiz zer izanen hirugarren txandan, baina biziki untsa eraman dute bigarren txanda hau hasteko berdek. Bigarren txanda eta ikusiko, laburrakoa izanen da hirugarren txanda hori, orduan hor da
nola sartzen dien biak fite sartu behar da hirugarren mantxetan, Horako jokoetan, hartzen bauzu bi hiru tanto gibelean astapenean zaila da, hamarretan berriz etortzea, orduan hor da, gaur ikusiko da nola ubelek ez dutela bigarren txanda, ez dute bigarren txanda onna eman, nola sartuko diren. Hala, eta egon zidezte gurekin zenta bainat erraiten zinuen hirugarren txanda hori fite joiten dela. Ebe txanda ondotik pilotari bat edo beste diren dauku gure ganat. Piskat kondatzeko nola sendi ukanduen finala hau eta txapelketa hau, nola final erdira hau bakatu. Eta txapelketa hau nola pastu den beretako. Zekontzirezte gurekin. Diten gira segidan zuzenerat eta normalen bezala epaileak berriz botatu du bere durua ikusteko nok botatuko zuen berriz lehen txanda, azken txanda hontan. Eta hori onburu ubel izanen da, beraz Xanti igualdek botatuko du lehen botia, joginen du lehen botia bakatu. Rekin zinuen, bainat, fite joiten zela, beraz ikusi hastapenetik behetik. Ferdiak bigarren txandan bezala, segitzen dute. Nik egeran, pari bat banuke gaiteko ikusi behen bi txandak. Nola? Iduritzen dut, pixkat berdeak fresko sagu diren edo azkar finitu dute hasteko lehen bigarren txanda, beraz. Psikologi hori buruz, bau dute abantaia pixkat bigarren txanda hori nola eman duten jokoa, biak elkarrekin ungi. Mela, gero kasu Xantiri. Xanek ezin duen eman pilota hori, eta lehen berdiminketa beraz batetan. Nik ez dakit, zenta Teo atxikitzen badu joko bat bortitza gibelean, kasu, zenta Xantip kapa hole da, lau bos tantu segidan egitea. Xanti botean beraz, algintan eskuineko paretatik, kasu ez da sartu, uste zuen behar sartuko zela utzitu pasatzerat, baina ez. Kasu Xanek pilota edera, ezkerreko xareari buruz, aliuntan goiti. Ez da kontento Xantzen. Ez zen autu berena egin duena hor, Ez, nahi zuen ukitu pareta, ezkerreko paretari, pilota ateratzeko Xantiri, ezin du. Artu du Xantik pilotari eta bare. Eta gero, tantoa. Abiadura manio. Gibelera tarizira, eta ubelek beraz egiten dute bigarrena. Xake bat. Xake bat segidan, hirugarren pundua. Kasu, bainat egiten zinuen fite joiten altzela, botearekin gehiago dena. Lehen txandan, ameka tantuz segidan egin dute, ubelek, Xanti Xakia, gero pam-pam, kasu bigar. Txanda horretan berriz ez bote egiten hori, bertze tanto bat. Bote bat berriz, Xantiren zat, hau eta bat. Klemanek bertu. Kasu izan sobera fite mintzatu dute. Pario hortxe dut hartu behar nuela. Egiten duzu berriz pario? Ero ez. Dobratzen dugu? Vale. Ikusiko dugu. Dobratzen dugu. Opa! Zu pumpasare, untxa Xantik erakutsi duena hor. Pumpasare eta Maleruski Oxanek ezin duena bilu alizan. Eta pundu berri bat beraz uberentzat, kasu, bosteta bat. Kasu ez eman txobera jateko, Xantiri. Oxanek ezin du ere eman pilota hoi. Eta beraz hoi, zuzenaten lugira Xantirekin botean, kasu pilota hori ertuko denak ibidean. Ongi ere emanek. Biziki untxa ere emana, eta Xantik ezin kendu pumpasare hoi. Eta beraz, bigarren pundua berdeentzat, azken txanda honetan, kasu hamarretan izanen da, laburago eta fiteago joanen da. Oxan botean eskuineko paretaikin, eta pundua. Pundua, Aldu dira berriz partidarat, txanda honetan, bi pundutan dira bakarrik, perdeak ubeletarik. Oxan eta Kleman, hiru, Xanti eta Teok bost mementoan.
Kasu hau ere, untsa botatua, eta helduko da, ez da helduko. Ez ongi emana xake hori unione. Ez da ongi ateratu, paleta horrekin. Pundu bat bakarrik ez besterik ez lehen berdinketaren egiteko azken txandauntan. Hor ikusten dugu, entrenatzaile guzti horiek hor egiten dutena munduko txapelketa hori egiteko. Fruituak hori ematen dute partida horietan, xakeak ongi emanak dira, zangotan ongi dira, ongi preparatuak dira, gazte horiek, ikusten da. Pausaino bat egiten dakote hola txanda honen erditsuuntan, lau pilotariek. Jamerda ez dela imero alere, gozo da aritzeko. Bai, gozo da. Ongi gremanen. Eta hor dugu lehen berdinketa, bostetan, ala dena berriz egiteko. Berriz Kleman ongi sartzen berriz hor, irren txandan bezala. Ikusten da hor ongi ematen duela ezker pilotari eta pam. Eta hori. Zindu eman. Pika oinon eman dio Klemanek. Ongi ukitzen du ezkergo paleta hori Klemanek sartzen delaik hor lauan. Osanek hartzen pilota hori, ez dakit bere azenez agon, benan xantza pixka batekin ere. Xantza ere behar da, eta perdeak entzinean aspaldiko partez. Eo ezker jantzen, ez da askifite eskunian eman, eta gero, berriz antzinean ferdiak. Kasu, eparioa. Kasu, labur, bai, labur iruditzen zautan. Eta labur egi, eta horrek eran nahi du beste berdinketa bat seietan ukoan den dugula azken txandauntan. Osan, sake hori. Mentotxarrian hor falta opari bat emaiten duena hor, Opari bat, sigur oparia dela hori, zenta, gero sakea horrein berriz xantiri. Harrek ez du falta egin. Falta Klemanaren pilota. Klemanek hor bere aldetik, aldiuntan berak eman gindu opari bat. Eta ubelak berri zaintzinean pasatzen pundu tipi bat balimada ere, denarean, 7 eta 6. Xanti botean, botetzara. Eta bote berri bat. Hora nola diferentzia egiten den, xake bat falta usanen aldetik, eta xantik berriz bi xake. Memento honean atzatzen du. Ez dela bote hola partida bukatuko, horako gauzatiki batzuekin. Xo. Kasu bot, xanti botean, eskuineko paretaikin eretik hartuz. Hona zen. Bizida. Osanek, domeia, jana zuen. Jana zuen eman hungitu gantzin. Nahi zuen, petxata hori da, xakea falta egin du, denu nahi du gero berriz sartu partidan, piskat usteko nahi duela, eta sobera nahi, Gaztetasunaren behar ba ere. Sobera gurmanta. Jaten bezala. Zu horren pilota ebortitza zuen. Eta hori partida. Eta partida beraz, Ubel izanen da, bibazu bainat, zure pariua irabazi duzu. Hala, beraz. Bibazu, zahonda, norden, nok duen hobekienik ezagutzen esarea. Hala, beraz, hiru txanda ikusi dituguna. Eta azkena finitu da, beraz, 10 eta 6etan. Hori, eta hala, beraz... Hotxetan bezala, irabazi zuten eta hor berriz konfirmatzen dute. Beraz, badakigu lehen irabazlen lehen parte hartzailen finala, nor izanen dugun duen larun batean hemen finalean, trinketuntan berean. Horiek izanen dira, beraz, Xanti Ualde eta Teo Usagalde. Horiek berriz ikusiko ditugu, eta atik, beraz, Ocean Altzuet eta Kleman Kazen hori izanen dira, baina finala tipia jokatuko dute. Jokatu dute, pentsatzen ginoen, bigarren txanda hori ikusiz berriz ikusi duzu, nahi zunen ikusi bezala hartuko zutela abantaila pixkat, ferdiak. Me ez, Xanti sartu da berriz partidan, hirugarren txanda hori, hiru xake sartu ditu, berriz etortzeko bost ados, eta gero bukaeran berak sartu ditu xakeak, Osanek ez dituenen sartu hori, falta eginez. Difentzia hona egin da, fite amartantuz fite egiten dira. Hala, bigoien zat, hor ikusten da, pixkat esperientzia ere behar dela. Partira hori bukatzeko, erraten ginuen adina hor da, Xantik alere zenbat erraten dugu, 21 urte. Osan, Gazteaxago kalitate
haundiak, baina bon, behar da, partida behar dela. Batu piskat union, piskat... hola da. Behazala, munduko xapelketan parte hartuko duten hiru pilotari hor ikusi dituzue. Bai. Beraz, pentsatzekoa da ondoko astetan ere horietaz entzuten dugula amintzatzen oino. Bai, segur. Artean ikusten ditugu beraz azken txandauntako pundu batzu beraz berriz abiadura emekian. Bai, erraten zindan bezala, zenbat erran dituzu, hiru edo bi? Hiru ziren. Ez dut uste, zenta bakarrik hor bi aurrelakek, bakarrik Xanti eta Osan izanen ditugu. Ados. Horrekan zen Teo eta Klemanek ez dira hartuak. Ados, arrazoin duzu. Bon, ere, egin duzte lehen erraten den bezan preselekzioak egin duzte entzien. Zenta gazte horietan, nibela ondia, erraten dugun bezala, dira txapelketan batzuet bigarren mailan. Beraz, bene hor ez da hurbiltzen gutarat, guk ere pausaino bat hartuko dugun, naiz pilotariak sartuak diren bigarren finaleriko, baina hori berantxago izanen da. Beraz, istantartio erretzen dautzuet, beste pario bat entzat bainat. Kusiko. Laster arte, behar arte hori izanen gira urruñan berriz. Proiektu, gertakari edo zerbitzu bati buruz komunikatu nahi duzu euskaraz? Hedabideak publizitate agentziak zure beharrei egokitzen zaizkien hainbat eskaintza proposatzen dizkizu. Ikusentzunezko eskaintza, seinudei bat euskal irratietan, edota spot animatu bat Kanal Dude telebistan. Paperezko eskaintza, iragarkia, egia edota ipar euskal herriko hitzastekarietan. Eskaintza digitala, Baneja, Kanal Dude, Gazeta edo iparraldeko hitza webguneetan. Zure mezua ipar euskal herriko 80.000 pertsona baino gehiagori helaraziko diozu, bertako hedabideak sustengatuz. Gainera, zure mezua ego euskal herrira ere zabalduko da. Elkarte, enpresa edo instituzio bat zara? Klik baten bidez ez hutsegin euskaraz komunikatzeko parada. Euskal Hedabideak zure zerbitzura.
Denok dakigu gure baratzeetan ongailu gisa erabiltzen alditugula hondakin biologikoak. Aldiz, hemengo bioenpresan beste manera batez berrerabiltzen dituzte. Goazen haien gana ikustera nola egiten duten. Origin biogeat, heben egiten duguna duzu industrien ondarkinen, bio-ondarkinen valorizatzia. Eta hortako prozesu bat muntatu dugu, badugu lehenik hidrogaztia stabilizatzeko, eta geho usu pudra bat egiten dugu, behaz batugu hausgarriak erhautzen egiteko, eta geho hola baliatzeko ingrediente bezala. Biltzen ditugu gagardo ondarkinak, frutu ondarkinak ebai, eta zunbaitentako ebai zur ondarkinak, eta huk valorizatzen ditugu biomaterialetan. Eta frutuetan eskapatzen den hurra hidrogazten dugulaik, hurra berriz biltzen ditugu ebai, eta frutuen urina behitu kosmetikan baliatzen. Hidrogazteko guk gu egiteko manea duzu hiutan 20 gradoen aldepin hidrogaztia, hola segur gututzu kalitate guzien begiatzia. Sagar ondarkinak tutzu, eta hoik baliatuko ditugu kosmetikan, ekstrakzio egiteko. Ordin ikusiko ditugu nula errautsa ekitzen den mekanikatik. Hala, kilo batzuk erabilteko prest kosmetikan. Gagar ondarkinak jabiltzen ditugu alimentazioan, bai kabalentako eta bai jententako. Ezartzen dugu mekanika hortan eta errauts bat egiten. Eta errauts horrek egiten zuk edo ina jententako, okintegientako, edo kabalentako fibraz eta proteinetan ABH den ingrediente bat. Gaur egun mundian ehuneko 30 produktitzen dugu eta urtukitzen. Eta urtukitzen den guzi horreki egiten dizu mundin aski jente guziek janhai aski kendezen. Behaz beti egiteko partez produkzione habo eta beti habo kontsumitzeko habo. Bergenik ez hobeki egin gutiago eki. Eta enpresek hori nahi dizio, behaz ondarkinen valorizazioan izigarri interesatuk dutzu, eta hortako guglikia hartu dizugu hortan barnen. Usten duzu produktu batzuk egiten dugunak, bai biomaterialetan, baso tradizionalak bezala, salbu ekologikoak dutzu. Aipatzen ginen irina okindegientzat, eta stut gue produktu berria, huntan espantza hanitz badizugu. Heben Euskal Herrin eta baita kabalzain hanitz eta laboi hanitz. Hoi kabaler emaiteko, sojaen partez adibidez partez jiteko, eta hebenko produktu batuk heitez ABH eta zirkular eta herriko produktu bat. Gentik hasten dutzu hori pentsatzen, ingu amenai pentsatzen. Mena hale oano aizago duzu garagardo baten saltzia, ez iz garagardoan ondarkinen saltzia. Mena guk uste dizugu innovazioan bidez eta gaiza hanitz egiten da haldela, eta hortan gutuzu interesatuik eta segur gutuzu badela merkatu bat eta luku bat hartzeko. Ordin, krisia denboetan eta gaitzago duzu beti, mena bardin borxatuik izan dutuzu gentik kambiatzia eta ondarkin horien baliatzia. Ordin, hor gutuzu proposamen baten egiteko. Urruñan auzoko konpostagailu berri bat instalatu dugu, eta helburua zen hor
konpostagailua erabiltzaileei aurkeztea dena ongi ulertzeko eta gero erabiltzeko. Hemen da gure lehen konpostagailua kamietan, beti hainitz apartamentuak. Bio hondakinak emaiteko pixkat iruditzen da zaila. Zenta diendeak ez dute ongi ezautzen nola den, eta dituzte kezkak. Biltagarbi ekin lana egiten dugu, posible da zure etxean eman zerbait, lurra balin baduzu, eta edo zure terrazan lombri komposter bat posible da ere. Eta hemen, 30 familiak ematen dituzte hondakinak. Badire 3 referente ongi dena emaiteko. Gure konpostagailuak kudeatzeko, astero erreferenteak etortzen dira orduan konpostagailua entretenitzera. Un végétarien référent, c'est quelqu'un qui s'occupe un petit peu du compost et ça demande 10 minutes par semaine pour pouvoir remuer le compost régulièrement. Herritarrek olako zakarrontzi tipi bat badute. Eta orduan hemen kodigo bat ezarri behar da, irekitzeko. Irekitzen dute kutsa. Eta orduan hor barnean gure hondakin organikoak botatzen ditugu. Eta gero erreferenteak nahasten dituzte. J'ai proposé à des gens du même bâtiment que moi et c'est bien, ils sont tous venus pour participer à ça. C'est bien. Alors je vais essayer d'en parler à d'autres personnes pour essayer de motiver les gens. Herritarren implikazioa biziki importantea da, zenta haiek hautatzen dute behar ba konpostagailu bat instalatzea, haien auzoko komiteekin aipatzen dute proiektua edo haien sindikarekin ere, eta hola instalatzen alditugu beste konpostagailuak. Nahi genuke bertziak eman, bertzia auzoetan, edo hemen ere bada lekua bertze bat emaiteko. Orduan, herritarrek izena ematen aldute Biltagarbin edo auzoko komitean. Importantea Arratsaldeon berriz ere oai jutantzen balimatzirezte gutarat. Hemen gira beraz aipatu bezala ostian Urruñan, iturbidea trinketa eguntan. Eta enekin Beñat Larratx. Gabon deniri, Gabon Beñat. Arratsaldeon ere, bi Beñat beraz. Bi Beñat. Nik entzun dut, bi Beñat lau gizon. Entzuna duzu lakurik? Hori entzuna ditut eta gero, usiko. Hala, benen gure gauzkoa ez duko gauza handi munta, benen importantanera lau gizon haintzin horretan lehiatuko direla. Beraz, xapelketa honen bigarren finalerdia segituko dugu hemen Urruñatik beraz zuzenean. Eta beraz, lehen finala segitu badugu, finalerdia bakatu, beraz, badakigu beraz, deia selkatu dira finala handiko alun bateko Xanti Ualde eta Teo Usorralde. Eta horiek jokatuko dira, baina noren kontra, norrokoaren dugu bigarren finalea erdiuntan. Alde batetik gorriz Baionakoak, biak ekipua berdinean, antzinean Iban Pol Ortiz. Zuen eskunetarik dena, ez paliman izoker, irudian, eskunetarik, lunetarik gabe? Lunetarik gabe, badugu hor Iban Pol Ortiz eta ondoana
Andoni Kasterra. Hala, lunetekin Goita beraz. bi urte, jokolari fina, lehen mailan txapelketak egiten ditu hemen. Hala, eta judia Jean-Paul Labat Espainian naizuk, hala, ostian txikatzen ginuen, eta bai, hatxeman dugu bere inzera behaz, Jean-Paul Labat. Eta horiz, ez gidu egan, Hastapen errandu uste dut mintzatzen ginerarik, beraz, hor norrokoen ditugu, beraz, horiz? Iñaki Garralda, onan mendikoan, Nafarroa, hogeita bi urte, Espainiolako selekzioan ere, Argentiniko txapelketan, izanen da, mendik amabortzu egunetan, eta gibelean, ardoitara, angerua, Ion Lafarga, hogeita bat urte, bera ere, bigarren mailako txapelketan hemen irabazia urten, jokolari trebea ere, ganden urtean berak irabazi zuen hemengo txapelketa urruñak antolatzen duen txapelketa hori, Ion Lafarga, bere tituloa ematen du hemen jokoan. Hori horiek, hori jaten dugu ez? Irabazi dute bi partirak hemen txendan, eta behar ba, Tuak direla. Kasu, zakitian bailirua eginen ginuen berriz beinatek. Eta aipatu duzu bainat, beraz importanta gare erraitea. Hor pilotan ari diren lauetarik hiruek parte hartuko dutela munduko xapelketan hemendik eta zumetegunen buruan beraz Argentinan. Beraz Frantziaren ekipoarentzat hariko dena beraz Andoni Kasterra, Baionako pilotaria, eta parean beraz hariko dira munduko xapelketan ere Frantziako selekzioaren kontra beraz Ion Lafarga, eta Espainiako selekzioaren kondu beraz hariko dena Iñaki Garralda. Lau pilotarietarik hiru jokatuko dutena beraz xapelketa nagusi hori. Zuen anitz falta haiban Polortizek sartzeko, ez da ukartu egi hori. Autuak egin behar ziren eta ez zen beren aldia. Bi urruñarrak hartu dituzte, naite eletxia, etzera kalifikatu final erdiortan, naute eletxia eta Osan. Eltzopik horria biak Frantziako ekiportan hartuak izan dira. Hiruta batez, Hala, hiruta batez, zuk egiten duzu bezala, beraz, partiunta untan sartu gira, eta gorriak beraz, aintzinean hastapen untan. Lehen puntuak bizten da, importanta direnak lehiatzen baitira bi ekipak. Eta laugarren puntua ere, gorri izanen da. Faltak dituzte horriak, hastapenean Andoni Kasterra ez, bera nitzu saiek falta nitzik egin du, berak orain... Airetik, beraz, eta berriz elugira zuzen eratze, beraz. Aintzinatuz Ion Lafarga, gibelerat buruz, gibelan Andoni Kasterra dugu, beraz, Baionara. Nekeziak hor, lehen irudian dituzte, ikusi duzue, eta maleruski pilotoi ezin duena eman, eta beraz lehen pundua izanen da horientzat, eta lehen aukera beraz botatzeko Iñaki Garraldarentzat. Ongi sartu da hori hone, gibelian, lehen tantoak pixkat zen sartua inen partidan, hor, uste dut, tantortan, ongi sartu dela. Horrek ere untsa jokatua, eta ez... Bigarren pumpean egin du, Andoni Kasterra jinda, gibel hortarik, ez dakigu sobrai, nondik jinden, baina ez, bi pumpa egin ditu, eta beraz, bigarren pundua izanen da horientzat, biga, eta beti lau pundu Iban eta Andoni direntzat. Iñaki Jakian. Asu, bai, untsabilu du airetik. Pika. Asu, bai. Ongi mena. Ertu da pilotari, beran bi pilotariek bi gorriak segitu dute. Hau nekezia, bai, elu da. Ua, Domaia, publikoak ere minukandu beretako, entzen dugu, Iñaki Garraldak pilota edera zuen hor. Sobera edera zuen. Abiadura emikian ikusiko dugu hor, pilota edera emiki jindena, pumpa, eta ez, joan gindu, baina pilotarik gabe maleruski. Lehtu da pixkat, eta ez du indarra eman txamateko. Eta 5. pundua beraz, Iban eta Andoni direntzat, 5 eta biga. Pumpatzerat usten du.
Jonek, eta untxara maiten, eta Andonik ezin eleman. Hirugarren pundua beraz hurientzat, 3 eta 5. Hala, ikusi duzu beraz, Iñakik ezin duela eleman pilota hoi. Bai. Kasu gora da beraz. Ona. Kasu. Zinez, ez du espresegin, mainan Iban Ortiz. Pasatu zaio ondoan. Frango urbil pastu dako, pilota. Gertatzen da, biztan da, kaskoak beharrezkoak direla, biztan dena holako joko batean. Begi horrekoak ere. Iztaudarik, eta haitz... Ulala, nola presentatu den, txake hori egiteko. Azpitik hartu du. Hutsekin du bere botea. Eta 6. pundua beraz, 4. pundua bakarrik hurientzat. 4 eta 6 gira, ustean bezala, beraz, bitxan da hogoietan eta beharrez 3. bat ditaikena, 10 pundutarant. Zulian untsa. Andoni Kastera horbildu entzin hortarat. Milimetroan eman azuen pilota hoi Jon Lafargek. Untsasko eraman du. Eta ongi preparatu du tanto hori. Abiadura emikian ikusiko dugu. Indarra ematen du hor behuri ukitzeko. Milimetroan pausatu du hor. Ale, botean beraz Iñaki Gerralda lehuntan. Iñaki ikusten du, ez tira sobera untsa mintzatu bi huriak. Entzin hortan adiatzen da, bai, eta horiek pundua egiten Lafargekin bereziki. Jonekin. Eta lehen berdinketa beraz entzuten duzuen bezala, jenden txaluekin hemen. Seietan izanen da. Ibanen pilotatzera aski bortitza eta bariatu du Ionek gero, tanto egiteko. Eta bere denbora hartzen du abiatzeat botatzeko Iñakik irala. Eskuineko paretaikin, Itzulian. Ongisaka. Eta Kasterak ezin ereman eta huriek lehen aldikotz hartuko dute aintzina. Ez lehen ekotz, baina berriz aintzina hartzen dutena. Iberian ikusten dugun bezala, hor. Sailatusuna da, ez dakigu berina ero pareten ukitzen den, hor, eta berina ukitzen dolaik, hor. Pareta horretan, ez du efetua berdina ematen. Horretan bakutzuetan galtzen dira. Itzulian behin lehertu da. Lehertu da pilota hori eta Jonek ezin du eraman. Eta beste berdinketa, bigarren berdinketa beraz, 7 dugu. Zazpina. Zazpina berdin, bai. Eta Iban Ortiz botean. Supun pasare, bai, untsa defentsan ez. Sare eman azuen pilota hori eramaiteko. Pilotai ez da sartu, baina Maleruski ez da muguraino heldu ere. Eta beraz, horientzat izanen da, Iñaki Gerraldarekin botean aldi bat berriro, 8. punduaren zat. 8 eta 7. Ionek ongi mandu, ipareta hori. Zer da? Nun bitan zen, zer egiten duen baileak, besoa bai. Marra, beset gehiago legoia. Besoa altxatu du. Falta hemen eskuinen. Ados. Eta hirugarren berdinketa segidan, 6, 7 eta 8 dugu beraz hirugarrena. Eta Iban Ortiz berriz botean, luze, airetik hartzen du Andoni Kasterak, baina Maleruski eskapatu dako pilota hori. Sobera gora. Eta biakotuko da botatzerat, beraz, Iban
9 eta 8. Ula. Ale, pilota edera hor, pumpasare, baina ez da, azpian da. Alta berriz. Hau atik gainan da, ostean azima belima zen. Hau gainan da, eta beraz falta. Ezkerrak ederrak dituzte, horrelaiko bideokolari horiek, baina batzuetan sobera ematen. Hor bezala. Eta lehen hamarkadan aintzinean pasatzen gorriak beraz. Eta Iban botean beraz. Eta ez da sartu. Numitatzen, baina ez da sartu. Sartzen dire, ezkerrak inebiak. Ale, pilota edira aukanen duena Jon Lafargek hor. Sinpo usatzen, siloan, baina ateratzen da alere. Ai. Ibanek hor pilota hartu, ez dakit bere azenez, ala numitatzen behar ba usten altzuen pasatzen da, atere. Bien erdian da, hori da, hor komunikazioa hor behar da, bideokolien elkarrekin, zuri, neri, fitel du da pilota hor duan. Fite egin behar dira autoak. Fite autoak egin behar dira. Eta hor, hartzen altzuen, bazutzen gero, jokoa da, faltak egin behar dira, ere. Trenkatu behar dira, puntuak zerbait gizetarat. Nola hartu duen hori. Biltzen Andoni. Andoniren zatoino pilota itzulian ezkerra saluen bezala eta pilota edera paretekin pampasre ez aintzin biltzen du. Aliuntan Iban lortu da pilota honek jartzen. Polita egiten daukoten lau pilotariek hor. Ian. Azpian da, salbatzen du, segitzen du jokoak. Ikusten da gibelari horiek haidira pilotean, Hori, hola. Hala, eta txaluak normalden bezala pundu edek jundentzat. Lau pilotariek ere denak sartu dira pundu untan. Eta Andonik bukatu uste dute, tanto hori, Andonik azterrak. Biadura emekian ikusiko duzuena ere eta gu horiatu girenak. Uste dugu Andonik bukatzen duela. Eta hori gurri izanen da. Hamika beraz gurrientzat. Erdin falta, tanto behatzi. Falta. Pumpa egin du ezkerrian, horren ezkerrian. Ezkerreko aldean, beraz berriz botatzen halko du. Berritzak. Beti hamika eta behatzi. Lehen txanda hontan, bigarren finale erdiko kondatzen duena. Ezin du pankupe eta gero bala. Pilotatzara hor Andonik azterraren zat, eta Maleruski, hor ez du ere man ahal izan Andonik usten duzuena irudian. Hamargarrena beraz horientzat, hamar eta hamika. Mementoan ezin egan anak ere manen duen txanda hau edo partida hau. Frango idekia da jokoa. Andonik aldiuntan untxara mandu. Sartzen da Iban. Hor da, Iban bai. Segitzen dut, meia, horre joko pulita aintzinekoak bereziki irakutsi daukutena. Eta horon buru, gorri izanen da. Gorri, Iban, idapiskat bere azpitik hartzen ditu pilotak, beti ere eman. Ez du indar hainitzen izematen, ez du bazterritik ematen pilotan, alere. Beti bizi. Ez da sartzen. Andonik aztera. Pilota edera ukanen duena hor Iñakik. Espaldakin. Iñaki oino ez eskapatu dako ezin du bildua alizan. Ez, eta utzi zuen xare hori defenditzen eta eman diote ongi eman dio Andonik pilota hori. Ikusten dugun bezala. Piskat, kendu da xare hortaz, eta gero egiten jo, horrematen jo. Zuzetan dingiten txekidan.
Filmotza oino. Hor da berriz. Joko bizia oino, entzin hortan. Hola. Ere apala, hala. Untxasko eman duena Jon Lafargek eskuineko alde hortan, joan da seka Andonik Aztega, baina ezin du ere man izan. Ez. Ungimana. Hameka beraz hurientzat, hameka eta 13. Ungimana, eskuinek esten da lago ikusi du Andonik, me falta zuen trabat behar. Ezin du eraman. Hale, botatzera tabiatzen da beraz, Iñaki gerrala. Berriz. Ezkerre, sobera ezker. Ezker. Eta hor, beti egiten alu, pundu guziz egiten alu ezkerrerat, eta aldi guziz badu berriz egiteko... Ez, bialdiz bakrik, hori da, bai. Bi... Pundu guziz egiten alu ezker. Bai. Ez da, bost aldiz egiten... Ez da... Nola ere eman duen hori? Luko dela, bai, luko da. Ez, badu. Jostatu da hor, Iñaki gerrala, baina ez du pundu egin. Ez. Jostetan neskat? Jostari haintzin hortan, nostuko pilotariak. Hamalau egen pundua beraz gorrientzat, hamalau eta hameka. Eta Iñaki gerrala berriz botatzera eta... Polo, Iban Ortiz barkatu abiatuko da botatzerat. Jonaja... Enten longi... Eta beti lotzen huriak ez dituzte guzten partitzerat gorriak. Piskat labur Andoni, ez da kontent, Piskat subera urruntzen pilota hori hartzeko. Eta pundua frango, partida frango tinko, ez dute hiruz palau pundu, ez gehiago, beti deskarta bertzua atxikitzen dute hor ere, 2 pundutan dira bakarrik lau pilotariak. Iñaki aldiuntan botatzerat. Pilota hona Andonintzat, kasu. Kasu, untsa defendikua Ibanek. Direktuki Ibanek. Segidan, sarea joan da. Urbiltzen dira, oino urratz bat gehiago. Pundu batetan dira bakarrik. Horiak gorrietarik, 13 eta 14. Ikusten da hori ban ongi zen bat defentzan mainan, ateratzeko ordez nahi du tantoa egin ukitzen du eskuingo pareta hori eta zuzenean txarien. Iñakik beraz orain parada berdintzeko 14etan, eaulakorik erratuko denez, ez pilota, entxatu du hartzera eta taulatik ateratzen, miran punpuak ez dakit hutsegindakoan, baina gorri izanen da berriz. Hor ateratzen delarik taularen ondoan ez dakituko duen eroa ez da ere sartzeko. Ez da beti irretxa irakurtzeko eta oino gutiago hartzeko pilota hori. Zematzeko bai. 15 eta 13, 5 pundu oino lehen txandarren emaiteko. Kasu hau ere, sobera ezker zen. Nitzik usten ditugu partida horretan. Bizpalago gena da, partidan ez ditugu gusiz. Arro guti. Xanti ezker guarekin, ezker ematen zuen beti da eskuin eta osanek, alderdi honak eskuin emateko ere. Ale, untan untsa botatu eskuiniko alderat. Falta oinan. Eta gorri, 16 garen aldikotz, 16 eta 13. Horregatik, kasu. Ari dira hogoietik hurbiltzen, beraz, kasu, gauzak ari dira klartzen eta argitzen lehen txandauntan, bereziki gorrientzat, Iban eta Andonirentzat. Untsa segitua Andonik erranduena. Pilota edera ukaren du aldiuntan Ibanek. Horbiltzen, Domaia. Horbildu da Jon Lafargue pilota horren hartzeko, baina Maleruski ez du ardietxi. Eta gorri oino izanen da. Bizpailu falta hor Jonek egiten dituenak.
Ez da sobera usaia, Hamairu eta hamazazpi ziren, puntu batetan ziren, Ah, horiak eta horregatik berriz aintzina hartzen dute gorriek. Hau ere, sobera Baina erdi. ezkertzen da. Falte erdi beraz, bai. eta berriz botia, beti ibanentzat. Hartzen du berden denbora aldeuntan. Aldeuntan bai, untsa da eskuiniko alderata. Kasu, eta bai. Eldur nuen bezala, Iñaki beren pilota hoi, segidan kokatu da sarean, zuzenki. Eta hemezortzi garen pundua, kasu. Kasu, zenta. Ez dira. Bastinariak berotzen ari dira hor. Erraten digun Horientzat. bezala ez diren favorituak, gorriak, Oian erdi? Oino beste falderdi bat, Ibanentzat. Aldeuntan eskuineko alderat, bai. Aldeuntan Andonik ezin du ereman pilota hoi, eta aukera berri bat horiendako berriz partidan sartzeko eta hurbiltzeko. Hamalau eta hemezortzi. Iñakik behar den denbora hartzen du, badute lau punduren beranta, ez da ono deus galdurik, baina beharko du untsa botatu. Eta untsa botatua da, naiz eta untsa eraman duen Andonika. Aintzinatuz Jon Lafarga. Zuzenera joan da... Bera mandu, Andonik. Andoniren pilota hoi, zuzenean joan da. Sinesten dute hoino huriek, ez da deus bukaturik lehen txanda untan, hamabost eta hemezortzi. Hiru pundu berdintzeko, beste bi pundu bestentzat lehen txandaren bururatzeko. Jan. Gutxean. Aretekin. Kasu urbilduz hainitzo haino Jon Lafarga. Hor da Andoni. Bai. Iñaki hartzen du bere gain. Pilota derra, ez. Iñaki hoino. Kasu pilotatzara ukanen du hor Jon Lafargek baina untxara maiten alere. Bi aurrelariak egiten dute partida. Ikusten dute... Hor, senditzen da tantxoa, lau pilotan ganik, puntu hau, importanta da, Saria. Aliuntan bai, Iñakik untxadu egin du pilota bai, pumpasairat buruz. Pumpasare, eskuska bezala. Eta Ibanek ezin du ereman, abiadura emekian ikusiko duzu puntu eder hau. Pilota sartu dena beraz pumpasarerat eta... Blokatu izan da Iban. Ibaren asarrea, normalden bezala, badaki... Etzuen saria eskortan, orduan pixkatero blokatu okan da. Eta horiak horbiltzen ari, bi puntutan ditugu, 16 eta 18. Iñaki botatzen, kasu, hona da. Pilota itzulian bilduko du, Jonek, eskuineko paretaikin. Utziko pumpatzerat. Horbilduz, Andonik Astera, beti haintzinean Andonik Astera. Hori. Mineginen du pilota horrek. Minegin du pilota horrek pointsatzen nuen bezala, zenta Jon Lafargen pilota ezkerreko alderat joan da kokatzerat. Sobera goiti ba, ze ongi emana Andonik ongi ukitu du ezkerreko paeta hori. Eta hemeratzi garen pundua beraz. Nola gero. Hemeratzi garen pundua eta azken botea beraz gorrientzat eta Iban Ortizentzat bereziki. Leuntan ez da falterdirik izanen, untsa lortu du lehen aldikotz, lehen aldian.
Numitan zen, riskoak hartu ditu, baina pagatu du, aliuntan bederen, ez dakit beti hola izan denez, eta horiak beti hor bipundutan, bainat. Ikusten da, hartzen du, ez zen urgu honesare zuzean hemen, azpian ematen du. Pasatu da. Pasatu da, egiten duzu bezala. Zazpi. Hamazazpi emeretzi. Kasu, eta bai, utxasol batu du. Ungi emana. Nola, ze pilotak endu duen endunik. Iñakik. Ari. Atakan hor Jon Lafarga. Jon Oino ezkerra zaldiuntan. Segitzen du ungi endunik eta tantua egiten. Ari. Aldiuntan bai, lortu dute gorriek txandaunen egiterat. Bai. Hogoi eta hamazazpi. Txiki dute hor difentzia hartu dute irut lautantoz amar eta gero. Eta txiki dute difentzia hori. Hor ikusi dugu ere bi gibereko jokoleoriak Jon eta Andoni ungi ematen dira kantxan, ungi segitzen dute bere aurrelariak eta gero berak ematen dute tempo hori galdetzen denari talde batean normalki beti batek ematen du. Hor lehengo partidan ikusten ginuen altzelariak ematen zutena, hor ikusten dugu giberari jokoleoriak esperientzia dute, nibela honena hartzen txapelketan haitzen dira ere, baute esperientzia eta boita bi urte bakotxak. Eta berek manatzen dute hor antzinekoiak. Ikusten dugu bi partida difentia, partidan xake anitz, xantikin, xanekin, xake anitz. Gutiago untan, Gutiago xakeak, anitz falta erdi, eta tantuak anitz jokoan egiten. Giberako jokolari horiekin. Biadura emiekian beraz ikusten dituzue azken punduetako irudiak beraz. Osaino bat hartzen dute beraz lau pilotariek, untsa mehesituaz, eta frango tinkoa izan da lehen txanda hau. Tantuak luzeagoak. Bai. Maitzaren aldetik ere hiru berdinketa ikusitu, 6, 7 eta 8, baina partida guzian hurbil egon dira. Nostuko hiru pundu barren egon dira bat bestetik. Beraz, partida atakatua. Eta opzio bat hartu dutena, beraz, Iban Ortiz eta Andoni Kasterrak finalaren jokatzeko parrean izanen diren Xanti Ualde eta Teo Usaralderen kontra, beraz, laun batean hemen berian urruñan. Ikusi orainen nola Iñaki eta Jon sartzen dien biren txanda horretan, eta astapenean erran dugun bezala, pixkat favoriko izan sartzen ziren, bi partidak irabazita moltsan, ikusi. Hala, eta emaitzak berriz zerotan emanak dira, beraz, bigarren txanda untako. Eta berriz botean hasten dira, beraz, gorriak aldiuntan, naiz eta lehenean huriak hasi balima ziren, aldiuntan lehen botia beraz izan da Iban Ortizentzat. Ibanentzat hor pilota zaila untsa lotua zen. Ezkerreko paretaren kontra. Ezkerreko paretaren kontra eta potoare ondoan eman txaria ero ez. Potoie batzutan. Beraz, lehen bigarren txanda untan, lehen pundua hori izanen da. Eta Iñaki Gerrala beraz botean. Uste ginoen behar bat sartuko zela, baina ez da sartu sarearen gaineko aldean egon da pilota hoi. Eta beraz, bigarren pundua horientzat, 2-0. Serioski hasten dira horiak, badakite dutela auturik, lehen txanda galdua baitute, beraz... Usten da pilota hori ez da sartzen txaien, ukitzen dut aula eta gero, Andoni sobera labur, berritzere emateko. Bere burua bota du, beraz izerdiarekin piskat sukatu behar da.
Estu edera horreino, untsa defentsan Bai, falta hori Iban. Zakitian berentzatzen pilota hori, Gibelka ari zen, behar utzi behartzuen, bon. Erresago da erraten, beti, Bazterretik, erreza da hemendik, dena ikusten dugu. Mm. Eta lehen pundua beraz gurrientzat izanen da, bigarren txanda untan, bat eta biga. Berriz gorriak antzinean. Itzulian izanen da, Jonentzat. Paretekin Andoni. Gehi. Gestu puitara. Goxo pausatu duena, hor, Ibanek pilota hoi, ezkerraikin, eskuineko alderat paretaikin. Eta Maleruski ezin dute, ereman, abiatura emekian ikusiko dugu. Goxo pausatu du. Eta Gibelian hor, bai, Iñakik ezin ereman. Jean-Paul Labatek pixka txukatu du, oino bere izerdia. Eta berriz, ikusiko dugu, beste pundu batetarik, beste kamera batetarik. Nola, maten duen pika hor eskuin, eta Iñaki urruntzen hor. Bon. Bi berdin, beraz. Lehen berdinketa, bigarren txanda untan. Gehi. Kasu, Iban. txikitzen dugu punduak, Ibanek untsa bildua zuen, baina Maleruski ondotik, Iñakik ez du baliatu pilota hoi. Bai. Abiadura emekian. Iban begirora, zer egin du, Koitatu du, behar sobera asko, eta Maleruski ezin du pilota hori eraman onerat. Eskapatu zaio. Hiru eta biga gorriak aintzinean. Ura! Fua! Fite joiten zen Andoniren pilota hoi. Joan dako Iñakiren gainerat, baina bon. Bada gero, fite aldatu behar da, xari eskuinekin, ezkerrarat, eskuinerat, zemen horretan egin behar den. Fite autua egin behar da. Ullala, bai, joko hortan bai, xarian bai. Bala laguzkoa bezalan edo, joko biskat berdina, fite, eta autua fite egin behar da. Iban abiatzen da beraz botatzerat laugarren aldikotz, lau eta biga beraz. Berriz haste final, falta erdi. Lehentan untsa botatu du Ibanek. Itzulian Andoni Kastera. Eta? Dome jau, pariño bat emaiten duena Iñaki Garralak hor pilota hori altxatuz gaineko aldeuntarat magarren gaineko alderat eta bosgarren pundua beraz horientzat. Pausa bat galtzen dute, uste dute, horiak zenta. Pausaino bat, bai. Usten da, piskat Iñaki, piskat nerviosa dela, irugu tantogi falta egin ditu piskat segidan hor. Hor ikusten den bezalare, pilota eski ederrazuen, hor, baten dugu ian. Eskapatu dako pilota. Pilota hori gaineko alderat, magarren gaineko alderat. Nola egiten dute xapelketa untan, zenta elkarte desberdinetakoak dira, badute alere ekipa bakotxak badu trebatzaile bat, pizkata alkuen emaiteko, edo bakotxak ere badaki nola aritu? Ikusten dugu bai, bakotxak badute alere... Ikusten da hemen... Driole, ardoitarako... Bentsatzen dut bera ere Frantziako pizkat entrenatzen den hilea dira. Ematen ditu kontsailu batzuk Jon Lafargeri. Dela zantzen dugu Driole, da Frantziako txapelketa irabazi ditu maiz aldiz. Da kontsailu batzuk ematen. Behar dute berriz, beti kontsailuak behar da. Badakizu nola jokuan
berdenari, badakite, 10 urte beden idea xarian gero, union gazteak dira, eta behar da, norbaitek, pixkat berriz bidaia onian ematean partida batzuetan. Bide honean emaiteko, bai? Me adina guztietan behar da, Ez da adinik. Ez da nigotzeko. Ale, bost eta biga, beraz, Iban Ortiz botean. Kasu, pompetik usten du pompatzera eta Andonik. Andoni haintzinatu zainitza. Gibelka egin beharko, nahiz eta hor haintzinan duen oino. Utsara maiten pilota hoi. Elemando. Eta Iban hor bere laguntzeko. Ai! Ibaneka. Zuen denbora anta pilota horren hartzeko, bena Maleuski ezkeraz eskapatu dako. Eta ere maiz ikusten da pilota hor pixkat lehertzen dela erik horretik dituzte faltak, zenta dute abiaduraren txeldu da, eta bam. Domaia, Ibanentzat, ez da kontentez. Hiru horientzat eta beti bost. Falta bat berritzukitu du Iñakik. Seita hiru berriz antzoa hartu dute gorriek. Kasu, lehen txanda dia ere mana. Horiek beharko dute atxurutuki hau irabazi. Ez dute suerterik bi antzinekoak egiten dituzte falta batzu. Aliuntan huri izanen da beraz Iñaki Gerraldarekin botean. 4-6. Eskuin botea. Bainan... Falta? Andonik uste dut, majaren azpian jondako pilota hoi. Bai. Eta horiak urbiltzen ari, pundu batetan dira bakarrik, 5-6. Berdinketa bietan ikusi ginuen txanda hontan. Ikusiko bigarrena 6etan izanen denez. Kasu, ez da sartu. Pilota luzia itzulian hartzen du Andonik Asterrak. Eta. Sobera kurutzatu du pilota eskuineko paretaekin, baina Maleuski aintzineko paretan ez da heldu majaren gaineko aldean. Arrisku hartu du, Eta beraz gorri izanen da, ez da berdinketarik izanen 6etan, 7 eta 5. Pareta jo, zazpian. Beraz, Jon Lafargek falta egin eta burua apal berrizeluki bererat. Erdian usten pilota hor Ibanek. Xare ez. Eukitu du. Xarea jona? Ez, Ibanek. Pilota ere kongitu du. Ikusiko dugu behiz behar, uste dut Ibanek ukitzen duela pilota. Ados, hurien dako izan den beraz, 6 eta 7. Ikusiko dugunez berdinketa bat 7etan, ikusiko, 6etan ez dugu ikusi, behar bat 7etan. Iñaki Gerralda botean, untsa entzinatuz Jon Lafarga. Orda Andoni. Su. Bero, behinan beti behar da. Oiatik, Andonik ezin ere eman pilota ez dukendu saretik. Ongisek ditu du, Eta hor dugu beraz, bigarren berdinketa multxo txandauntakoa, lehena bietan izan balima zen, bigarrena
Zazpietan dugu, zazpi berdin, bi pilotarien artean. Ez da kontent, bentsatzen, bera indarra mandura piori. Bai, untsa zein du sare hori. Bai. Kasu biak, Longi sartu, numetik, biziki urrundik dinda hor, Jon Lafargue pilotoren txeka. Beti bizi. Jon Lafargue oino untsa segitzen, defentsan, Jon Lafargue oino iritik. Ian, Donik. Gi. Kasterak untsa maiten, ez, doble hartu. Jean-Paul Labatek deribatu du, ikusi du, bi pumpe egin dituela Bai. Andoni Kasterak, beraz, hori izanen da, horiak aintzinean pasatuko dira aldiuntan. 8 eta 7, bigarren txandan. Ondoan izan bertzen, peilak zenta, ikusi bertzen hori. Eta pausaino bat iduriz hartuko dutenak, edo ez peila joan da, bakarrik izerdiaren sukatzeko izan da jatxaren txeka. Eta aliuntan beraz Iñaki Gerrala abiatuko da botatzerat. Eta 15 bat sartzen duena. Behatzi eta 7. Ez dute sakainit sartu, hor bat, piskate difentzi hartzeko, bi puntuz. Sinesten dute oino horiek, normalden bezala, lehen txanda galdu balima dute ere. Hoatik ez. Hartu behi ez. Beste joan entzen usteko sobera ezkerriko alderat, baina deribatu dute airetik hartzea gorriak. Eta gorriak berriz horberian ditugu, 8 eta 9. Ez dira okun, biak, Beti, puntu bat, bi puntu, erbinteta. Teknika atletik ere hor ikusten da, usu sarean jokatzen den bezala, entxatzen dira, aintzinetik kentzea pilota hoi, aintzineko esartzeko eta sobera abiadura emaiteko. Bai. Bon, bertze partidaren baino gutio ere zenta, hor... Hastian bi antzinekoak ziren askilan gerusak, hor, bon, tantuak berba antzinean egin behar dira, hor, peskat difentzia hor da berba partida horretan. Ikusten da berba antzinean, falta batzuk egiten dituzte, Iñakik eta Ibanek, eta berba hor. Untsa hori Iñaki bildua, kasu, kupasare, ez da sartu behinana. Sartu balitz bezala da. Hor ikusi dugu ere, Andonik aukera duelarik, bi pareta tiratzen ditu. Ateratu da, baina Jon Lafarguek ez zuen pilota hori segitua, beraz, gorri izanen da. Tantua. Puntu batetan dira bakarrik oino, 10 eta 9. Tinko aferako oino. Eta iban botean beraz. Hore kasu, egitik hartu baitu, beste ez nomitan zen hori ezkerreko aldeat irriskatzen baitzuen. Iñakik pilota honki duena hor irudian ikusten duzue. Azken mementuan deribatu du hartzea pilota hori, behar utzi behartzen. Bon, ez dakit zer handion, bere lagunak ere. Ez gira kantxan. Eta berdinketa bat, bainat hori da. 10 berdin. 10 berdin. Oino 10 puntu jokatzeko bigarren txanda untan. Hartu du bere denbora hor. Giera eman du. Eta orain. Ongi. Untsa segitua hor Andonik. Ongi gira gibereko hiek. Kasu elgar... Falta. Ez ona zen. Bundu edera hor lakutsi daukutena. Eta jendeak ere txalukan hor balden bezala, eta hamekagarrena hori izanen da. Iñaki eta Jonentzat. Usten dugu, Jon eta Andonik nola ebitzen diren biak hor.
giukitzen du eskuineko pareta hori, eta tantu gana. Abiatzen botatzera eta abiadura handiarekin Iñaki, Frango gura binan barnean da. Onar hori ere. Itzulian, bai, untsa bilua hori no, Jan Alfarrek. Liuntan Iñaki sartzen. Iñaki hori no ezkeraz. Liuntan itzulian izanen da Jonen zat. Kasu, kumpasare ez eta sartu. Paret. Gorda. Piluta edera Ibanentzat, Iban kasu ez. Iban ekutzi du Andoniri, baina Andonik ezin ere man pilota hoi. Eta 12. pundua horientzat, 12 eta 10. Ikusten da, sartu dira, eta azpitik hartu du. Gorriak galdetu dute. Pausaino bat, harra ikusten dugu... Anitz indar ematen du. Frango akitua eduritzen duela Andonik, bai, akitua da, gibeleko seko hortan. Dortzen da pilota bilat hor bian iruan, piskata Iban piskata segitzeko, jaten diginuen bezala, berek ematen dute, tempori gibeleko jokoloriak ordon, indarrak anitz ematen dute, jokoak, tantoak ere luzeak dira, biaren mantxare hor ikusten da, eta lehen txandare frangotinkoa izan da, hogoi eta 17 finitu dute, 12 eta 10 dira, beraz, unatzen biak, unatzen, Bai. Bebo partira bizia eta edera, ikusten da ere antolatzaileek nola ongi hautatu dituzten, talde horiek. Hango horrekatua da, bai, bialetik. Eta difentzia anitz. Eta atorra ederrak ere gandituztela antolatzaileek, eta atorrak eta kaskoak koloruzke berdinak dituzte, ez dakit nola egin duten hori. Ortero, bai? Zenta kaskoak bestenez pilotari bakotxak berea badu edo nola egiten dute? Normalki bereak, ero berzenaz taldeak posatzen du, urguinan ere taldeak dituztela eta batzuk. Bai, zinez... Torneo horrentzat, hola. Irudiaren aldetik kanaluren dako, hautu hon bat da, zenta hobekiago agertzen dira koloreak. Eta ez dute, fitxik ondoan usten, dena ongi egina. Bai. Txaloak, antolatzailei. Sariak ere aurten ez dakit, baina azken urtetan badakit frango sari ateratzen duztela eta oparitzen duztela pilotari gazte horiek. Laguntzaileak ere segitzen dute, torneontzate, urtero, salbatekin hor. Salbat du Peru, henengo... Saixira piskat, antolatzailea, gauza egiten duena hemen ukuinan sarearen zat. Bera aida ere, pilotaria ere, bera. Sarean aida, bigarren mailan. Hori, maite du joko hori eta aida baliatzen eta rakusten gazte eri joko hori. Bai, eta lagok ere gauza edera ikusten ditugu, gazte horiek baute etorkizuna beren aintzinean eta plazer bada horien ikustea. Hala, eta jokorat jengiten orain berdinketa berri bat ikusi dugu beraz 12etan. Naiz eta gorriak aintzinean joan diren. Bai, hori falta egin du. Jean-Paul Labat epailea ikusi duzuena hostian irudian. Eta gorriak berri zaintzinean beraz 13 eta 12. Eta goita ziko dautzu eta gorriek joan zutela lehen txanda ere ikusten duzuen bezala 17. Andoni Kastera, zuzenean. Zuzenean, 3. sare hortarat, beraz, falta izanen da. Eta horientzat, beraz, berdinketa berri hau, 13etan. Ikusi dugu hastian, Andoni piskatu natzen, eta hor falta egiten du, kesu. 5. berdinketa, 2. txanda hontan.
Leontan sartuko da Iban, eta ondaren emaiterat. Hor da. Segitu du Ibaneko ino. Kasu, aia. Jonek. Andoni. Pilota edera. Ion sortzen da. Kasua. Pilota zaila, bai, zaila. Duda ukandu hor. Ion, untzaen zinatua zen, beraz, gero gibel egin behar bestan dena, pilota pasatu baita egiko. Eta ezin du ere man, eta kasu, begiz ere hurbil. Gigurutzatu du, Ondonik. Eskuin pareta hori ukituz. Gorriak berriz ere entzinean, 14 eta 13, puntu tipi bat balimada ere. Pilota edera hor Andoniren zat. Uzten du pasatzera eta Iñakika. Galdezien hile hartzea, ez hartu. Ez dakit auto beren azera zuztea pasatzera, baina bon, esegitzen du puntuak. Paretekin oino, bai, untxa hor Jonek eraman duena eskuineko paretaekin. Eta joan da, gibererat, punpasareari buruz. Bai, baten ginen bezala, jokoa dute eskuineko pareta hori ukitzea. Antzinean berba jokoak, tantuak horrek nahi dute egin, Eta berdinketa berri bat oino, 14etan aldiuntan. Iñaki. Itzulian, untxa Kasterraka. Xantza pixka bat ere, halako pumpe torta bat egiten du, bestan ikusten dugu siloa beraz tapatua dela egurrarekin, beraz bestan halako efetu, halako... Ezberdina ematen du. Ez du hain beste untxa jardukitzen eta halako torta bat egiten du, beraz hori ere jenatu dako Iñakiri. Falta xakia, benek. Laburregi zen minat hori bote hori. Saigarren mahori behar du. Eta berdinketa berri bat oino, kasu, 5 puntu bako txentzat oino txandarren maiteko. Sarean behar da, saigarren mahori. Konta egin, giberian. Iparetekin, bai, untsa segitu Iñakika. Bizi da oino. Ezkerra Zilionek. Ezkin motza, untsasko kausitu Andonik aldiuntan. Eta gurriak bakatu haintzina joan deiten dira beraz. 16 garen puntuaren zat, 16 eta 15. Pentsatzen dut Andonik ere piskatu natzen ari da. Aida berba pentsatzen, obeda berba txenda hori irabaziz eta irugarrenean, ian esentza aski izanen dutan. Irauteko, irugarren txandaren zat. Gurriek nahiago dutela moztu eta trenkatu partida finalerdi hau, joiteko finalerat. Bitxandetan, nahiz eta hirugarrena fite joiten da, beraz hor gauzaniz gertatzen da, beraz nahiago dute joitan txan. Esigitzen du, bilu du. Hola. Unza bilu du Kasterrako ino. Jonda pilota horren txeka, zinez? Zoin bista duen ere, defenditze ez Iñaki. Ez. Hauetik Iñakiren pilota zuzenean sartu da lehen txarean. Ze defantza, Andoni, gebirean.
Kasu, 17 eta 15, 3 puntu eskaz dakote bakarrik finalarat heltzeko. Gorrier. Pentsatuko gira norbaiten ukaitera eta partidaren ondotik ahalaz. Segontzilezte gurekin partida bukatuta ere. Biltzen bali badira segurik, kusiko. Xantza gehiago ukanen dugunez lehen partidan baino. Ale, segitzagun partida hau, atik. Ale, pilota edera, biak ordira horiak. Halako duda batekin dute, Iñakik errandako Joni hurbiltzeko, Jones betzen ala prens, talako pumpe kakol bat ere. Eta hori buru gorri. Kasu. Azken mementuan, ikusten den bezala, azken mementuan ukitu du pareta eskuinoko hori eta... Hain fite joiten da, sarean, duda bat bali maduzu berantegi da. Hiru tanto, zinean, gorriak. Eta bi tanto bakarrik gorrientzat... Badu. Bildu alde honetan. Eta hor, atik Andonik kokatzen du pilotoi zuzenean lehen txarian. Hortzen baina nua. Eta hoi, behuntza da, jokoaren zatazteko zenta emaitza hurbiltzen ari da bi ekipen artean, 2 puntu bakarrik bai berdintzeko, bai eta burratzeko, bukatzeko partida hau, 16 eta 18. Gorriek. Tanto garantitxua, zenta horra. Horiek hartzen dute behar den denbora, badaki Iñakik bote hau importanta dela. Baina ez du boterik sartzen. Hoi ere, jome hartzen horren txika, Bai. Iñaki sartzen hoino. Eta Ibanek falta egiten, eta horiak pundu bakar batean dira orain. 17 eta 18. Ez da fini hoino lehen, bigarren txanda hau. Pumpeti ikusten du, Jon Lafarga. Andonik Azterra kuntsara maitean, kasu, laburtzen, baina laburda. Laburda eta... Ona. Jango apaltzen pilotoi eta Iñakik ezin du eraman. Ez. Ibanek ez du eraman, zenta pilotarek... Ionek suerte batekin aliatu da paretak eta Iban pixkat trabatu da. Berdinketa. 18 dugu berdinketa bai. 18 berdin beraz. Aliuntan horiek lehen txanda baino gehiago egin dute, baina nahiko dute biztan da hogoi egin. Piskat gibelkari zen, kitu du batxe eta tanto. Biadura emiken ikusten duzu, ikusiko duzu. Eta korriak asarre, ikusten dugu bezala, normalen bezala, Andonik Azterra baita ere Iban Ortiz hor irudian. Nola kendu den piota paretian. Piskata jarua. Aliuntan Iñaki Garralda izanen da botean, 18 berdin, beraz, oino importantako dira bote horiek hor. Bai. Laburra ire... falta xe. Iduritzen zautan, bai. Iduritzen zautan Iñakiren botea frango laburra zela. Eta hori gorrien alde, kasu hor, kario gostadako hori, zentalen txanda diagaldute horiek, eta hor, bakarrik puntu bat eskaz dakote gorriak bakatu. Falta erdi, bai. Eta berrez, abiatuko da botatzerat, beraz, azken aldiko atzaldi honetan Iban Ortiz. Bai. Txanda honetan, bai. Jan, bat zanen den. Ez da sartu, dumitan zain, menan ezkina haino. Kantoia. Iban defentsan, kasu, hau,
Andoni bukatzen du partida, eta. Eta tanto gubientzat. Dotora, Beha, ez favoritoak, zuetako etziren favoritoak horiek, baina partida bat ez da sekuran aintzinean jokatu, aintzinetik jokatua. Saika Peñan, ez dira favoritan bebegro, hori irakusi dute. Andoni ungi Gibelian beti partida, beti segitzen zuen Iban tanto guzietan eta berak uste dut kalkulatzen bali ditugu Andonik egin ditula nitz tantoar ere, ezker eskuin pareta horiekin, xarean, pankupe, eskuin. Eta jaten duen bezala, nahi zuen bukatu partida bimain. Bitxandetan, ez? Ikusi dugu bizpailu aldiz pixkat konkortzen unatua, eta... Beraz, bigarren txandari frango atakatua, zenta izan dira bat, bihiru, lau, bo, 6, 7, 8 berdintze, ez da gezkioko ipundu, salere. Eta tantoa luziak. Luziak eraten duen naskinean bezala. Lehen partidan baino, aixe, bote gutiago egerra. Gardura emekian oino sumit punduan, artean berba pilotari bat inen nauku gure gutarat, araiz? Normalki. Ez gira, arrunt kantxaren bazterrean, baina goraxago direla, beraz... Eta finala irekia ere, ikusten dute, zenta hor... Uste dut... Iñakikek nortzen antzinean, Xantikek ez duela sartuko, xaka horako anitz. Gardura emekian, musiko dituzue, beraz, ikusten duzue. Eta dinen gira unat zuzenean, somit pundu ikusita. Eta Iñaki garralda dugu hemen, mile esker etortzeagatik. Zuei. Badakit ez da beti rez, bereziki hola partida bukatzen delarik. Bai, partida txarra, oso txarra. Gu hasteko gustatu gira partida horren ikusteko, beraz zu nola bizi ukan duzu? Oso urduri eta ez dagoen oso komodo jogalatzen. Baina, bueno, al final jokatu behar da eta jokatu behar da. Behar gaitzen zuena, Beñatek egeran zuek zinezten pixkat favorituak ikusiz multzuko partida, baina partida bat beti jokatu behar da eta ez da paperean egiten. Bai. Lehen partida oso ongi jolastu genuen, irabazi ongi, eta osaren kontra, oso ona dela, baina gaur sorduri jarri naiz, hasteagatik, eta pixka gaizki, txarto. Partida bat oino jokatuko duzu hirugarren lekuko heludan larun batean. Bai. Baina sumita egunen buruan, beste xapelketa bat ere jokatuko duzuena, hori da? Bai, jolastuko dugu bai. Beraz joan entzi ez da Argentinarat? Bai, joango garaan eta han urduriak kendu eta ongi jolastu behar dugu. Han bai edo bai. Trebaketak ere segitzen dituzue, pentsu dut hori buruz? Trebaketa bereziak oino? Bai. A ber, nola joaten den. Eta xapelketak ere segituko dute ondotik ere xapelketa, zu nun jokatzen duzu, zuen elkartetan jokatzen duzu, egualdean ari zira hori da? Bai, gani gara jolasten, eta, bueno, Xantirekin, Xanti igualde oso ona dela, Peio eta Oier baitarekin, oso onak, lauak oso onak, eta, bueno, dena emango dugu Argentinan, eta a sacar el oro. Argentinan ere iparraldekoak bereziki pentsotutuntza ezagutzen dituzuela? Bai. Jokolariak? Bai. Eta horre parada berriz horien kontra haritzeko? Bai, Kastera eta Jonen kontra, bi zagero oso onak, eta aurrean osan eta bestea oso onak. Guk ere segituko dugu horiek denak urbiletik. Bai. Mile esker handi bat hasteko Iñaki berriz ere unatu urbilurik. Xantza hon bai larun bateko, baita bereziki, beraz munduko xapelketaren zat, beraz Argentinat. Esker mile. Mile esker hanitz beraz Iñaki,
Beraz, hortan geldituko gira, mila esker handi bat ere janen dut Beñati gurekin egonik. Vale. Eta gu berez hori zanen gira larun batean, beraz finalen zabaltzeko, bai hirugarren lekuaren zat, bai eta ere biztan dena finala handia, beraz hemen jokotuko dena urguinan. Hemen egongo gara ikusteko eta jolasteko. Mila esker handi bat, Iñaki, mila esker pilotazale guzieri, eta ondoko egunak arte eta bereziki larun bat arte beraz, pasagauan!